Puktegiko irakurketak. Xake jokalaria. Javi Ziero. Irakurleak Iñaki Ziarrusta, Peio Gutierrez, Jose Cruz Gurrutxaga, Ruth Jimena. Zuzendaria Mikel Martínez. Eta pilulak irensten ditu bata bestearen ondoren. 1, 2, 3, 10 edo 20 pilula batera. Emakumeak gau maitxoko edagontzia hartzen du, eta kolpe batean ura edaten du. Edalontzia gau mailan uzten du berri dute. Gero, ohean netzaten da buruz gora eta begiak isten ditu. Emakumea ez da bat ere mugitzen. Agure bat eta jokalaria bata bestearen ondoren. Berriz ere, berdin du. Bai, sineste zina da. Espentza. Bai, sineste zina da. Jokoa beti joko. Aspaldiko partez izan dudan areriorik gogorrena zaitut. Egia da. Bai, Bizitza osoan ibili naiz neure burua prestatzen. ez duzu hain zaharra ematen. Oso engainagarria da itxura. Zeuk esaten baduzu. Baina, zuk ere ondo jokatzen duzu eta gaztea ematen duzu. Ez pentsa, oso engainagarria da intzura. Arrantzalean nintzen. Laku ondoko herrizka batean. Oraindik ere, arrainu zainalari nire atz muturre. Agureak eskua erakusten dio. Jokalariak ez dio kasurik egiten. Xake piezat bere lekuan jartzen hasten da partida berrirako. Baina hankaz gora ezarri du dorrea. Nahita ezarri da. Agurea begira gelditzen zaio. Horrela kokatu behar dituzu pisak. Zuk egia hankaz gora jartzen duzu. Eta nik, sakeko txotxo bidua. Ez izan zakarra. Zilegi duzu, gezurretan aritzea. Baina barru-barruan badakizu, zuzen nabiela, arrain, usaina eta guzti. Pausa. Bai. Biltegi batean nibilia naiz. Jokalariak pieza behar den moduan jartzen du. Ara, lehenko moduan gabiltza non bait. Arratsalde osoan lez. Berdinketa, berri nore. Zuk ez omen duzu inoiz galtzen. Gehien ez berdin du. Beraz, esan daiteke, irabazi dudala, berdiro ere. Jokalariari ez dio grazia handirik egin komentarioak. Aguriari begira gelditzen da. Ira, dena den honezek emango digu berriro jokatzeko irrika. Baina ez betiko, gogoan izan. Bai, gogoan daukat. Ea, tablak beraz? Jokalariak eskua luzatzen dio bostekoa emateko. Agurea pentsakor dago eta ez dio kasurik egin. Egia esan, penatuta nago. Ez diot nahi beste irakatzia da bari. Nizkion sakeko gorabera guztiak azaldu, adibidez, bizitzan aurrera egiteko behar direnak. Jokalariak airean gelditu den eskua erretiratzen du. Tira, behar bada bere kabuz ikasi ditu aurrera egiteko behar dire. Gizakiak asmatu du argitasun kontu hori bere burua engainatzeko baino ez. Lan politak sortu du horri esker zikera. Musika, pintura, arte guztiak, ez dakit, poesia, dantza, literatura... Bai, eta kontu, matematika, zientzia guztiak ere sarko berean sartu ditzakegu. Izan ere, klar, argitasuna eukidute zede. Eta zergatik ez? Zake jokoa, bai. Azken finean, zake jokoa gizakiaren argitasun irrika horren metafora duzu. Irrika bortitza eta hutsa. Eta, ale ere, jokatzen segitu behar. Baina ez betiko, gogoan hartu. Jokalaria eta agurea elkarrekin doaz kalean barrena. Orduan, parketik joateko zorian daudela parkeko argia piztu itzanika hasi da berriro. Dardarez. Azkenean, erabat itzalita. Iluna.